Eta zela ordutegia daukiten zenduen? Ba, hori ziren izan pesan sortziretatik lehena dara, izan pesan sortziretatik amabizeta lehena. Da gero, ordu bat harritatik, zeikak eta, bez? Eta, oporrak eta? Agoztu beti, da gero, gajon eta beti errekin zan, azte santu dute bai, gara txik. Zapatuetan behar zapatu dut, bai, duzita, bai, kienken du. Da, emezte bakasino, dugu bestez, azpeinu zan dierra. Eta orduan neskak ezkondukeran askok beharra itxi egitean entzen, ez da? Ba, izi behar. Ezkondu ikesen nien, ba, itxe ikeben. Osa, lana itxe ikeben. Ditu nien, nien eskondu itxe nien, nire horretik pare batero hasi zinean betitzen, da horro nita, horro... Lana. Garroia, ba, dana, praktikamente dana. Osa, nire ezkondu, jarrak urratzen zaten soldata bat, urtiek ezen bat urtein ezen dut garen etxen ditu eta generaleten tantan dut dutene. Lehenko lehenko gauka, pilarri zintzen lehenko eta gero zeu, eta gero dut. Eta atzentako dut. Zeu ezazoian nago, ja zizinean, ja aurrera segi duten, ez da?